Bueno, Elizalde zela guain dela 50 urte sortu, eraikuntza hau inauguratu zen guain dela 50 urte. Zelburukin, herriari zerbitzu bat emateko, hezkuntzaren inguruko zerbitzu bat emateko. Euskara landuaz, batez ere, ze aurretik hain zuzen ere, Franco garaia zela eta eskola erdalduna zen. Eta oan dela 50 urte, bai horra hasi zineten, hain zuzen ere. Berandu xion, magisteritza ikasten ari zineten irakasle batzuk, idoneo bezala, euskara landuaz, irakatxiaz, eta hortikan aurrea jarraitu dugu gaur egun arte, ez? 3 eredu zeuden, gerora, lehenbizi erdera zen dena, gero 3 eredu, ezarri zituzten, hezkuntza sailetik aleia, eta gero 3 eredu horietatikan, ABD, gaztelera, euskara hutsa, iritsi ginen euskara hutsera lantzea, hutsean lantzea. Gizartiak eskatu duna, ez? Gizartia mugimenduan do, eskolaren mugimenduan do, eta orduan beti egokituz, saiatuz, erantzun duin eta txukunen ematen. Pedagogia arloan ere beti momentu horretan indarrean zeuden korronteak edo proiektuak eta proiektu horiei helduaz. Ezagutuz, ikasi, eta martxan jarri. Bai, beti eskola bizi-bizia izan da, alderdi hortan bintzat. Jarraitu dezala gukin, ez dakit nola esan, guk ilusio guztiakin, gure eskola zen hontan ez jarri dugun indar guztioi, mantendu da dinez. Bai, ilusioa, elkarlana, komunitatea. Komunitatea hitza egia da askotan erabiltzen dela, baina sentitu egin behar da ere komunitatea. Eta hortarako elkarrekin egin behar dugu, gure gora-bera guztiekin, baina ilusioa baldin badago eta lan egiteko gogoa aurrera joaten da. Orduan izan dezatela gaina erne gaude, bilobak hemen txugu. Claro. Jarraitzen dugu hor pixka bat, segitzen dugu ez. Eta hemen nahiko direnak, bai irakasle, bai familia, izan dezatela gutxienez hori ez. Ilusioa eta lan egiteko gogoa. Gure bigarren etxe? Bai. 37 urte pasata gero, esango jazu. Bizitzan erdila baino gehiago, hemen pasatu. Ia bizitzaren 2 eren, esango nuke. Eta gaina nola eskola ez den, lehen atxatu dut ez, ezen goitikan datorren zerbait baizik eta guk egiten duguna, guk eraikitzen duguna, guk ikasleekin eta gurasoekin jakina ez, baina hoi da oso barrutikan eta oso barruan gelditzen zaizun esperientzi bat. Bai. Ez da makina bat egin lan egin nahitzia bezala, atroker, ez? Egunero aldatzen da eta gaina jartzen jozu zure emozio guztia, ez? Bai, eta sentimentuak, eta lehen esaten unik 2 eren ia, ze, ni hasi nintzen Elizalde eskolan 5 urtekin. Beste eraikin bat zegoenian. Gaur egun Madalen Soro frontoia dagoen horretan 2 eraikin zeudelako. Eta orduan gainera neskak eta mutilak ez den elkarrekin. Ikasle bezala. Ikasle bezala, 5 urtekin, bai. 14 bukatu, ze orduan hola zen, hola planteatuta zegoen, hezkuntza ezik eta gero etorri nintzen honea, beste 23-4 urtekin. Bai. Jo nik uste dut... Ez, 25 markatu. Guaina, aipatzen txugu 50 urte hau, bineon esaten duguna ez, eskola asko zaurretik handator. Beti danik, esango nukenik, herrian eskola bat egongo zela. Eta, esaten ninduan. Eta auzotan ere bazeudela? Bai, ez pinonen bai esan. Auzotan ere bazeuden eskola txikiak.
Eta denak ginen unitarioak, esaten zena, hainbat maila elkarrekin. Hori pixkan, zentralizatzen joan zen, eta Lizalde ontara iritsi ginen.